Aizu, zu karreretako kotxen mantenimendu egiten dazu? Bai, eta korritu ere korritzen dut. Inigo Alberdi naiz, 37 urte ditut. Lasterketako kotxeen mantenimendu egiten dut nire tailerrean. Tarteka ere korritzen dut. Aizu, zu karreretako kotxen mantenimendu egiten dezu. Bezero batek urtean kotxe bat mantenitzeko zenbat diru gastatu dezake? Hori ezin lehike jakin, kotxen arabera eta norberak zenbat diru gastatu nahi daen arabera. Zenbat eta kotxe hobea izan edo preparatuago izan, orduan da garestigo da. Garestigo, claro. Daude motor batzuk, igual 2000 kilometrora revise berdianak, eta besteek bizitza oso luzea daukatenak. Aizu, eta orain momentu honetan zenbat kotxen mantenimentua ematen naizea, karreretakoa? Momentu honetan, neuriaz aparte, 6 momentu honetan. Zu piloto hientzat, konfiantzako sendagilea bezala izango zea, ez? Bueno, ez da lehen besteak izango. Danok gara diferentek, eta batzuk serio hartzen dute, bestatzuk ez olain serio, batzuk ondo pasatziarren egiten dute, bestatzuk resultatu jakin batzuk lortzera. Orduan, hontan ere beste gauza askotan bezala norberak jartzen du planteamentua da. Bueno, azkenean normalen relazioan bat egoten da, Aizu, eta pilotu normalean tailer berdineak hartzen dute beti kotxea? Fidela di hartan? Bueno, da neti dago. Pilotuek trampa egiteko eta esate dizute? Inoiz mugai jarri behar izan dezu, bezeron bati? Trampak, bueno, oso relatiboa. Azkenean trampik ez da behar. Azkenean hemen ez da norberak neukitia trampa. Azkenean trampa ingo egitean badau pilotuak, kotxe eramaten duenak, eta verifikatzeko garaian esatez bali badu kotxea zer dan. Kotxe bat berdina, segun ze preparazio duken, kategori baten edo besten dabil. Orduan, diferentzia hor dago, nahi berak esaten bali maite, ez daki zer egiteko nik egingo diot. Asuntua da, berak gero ze esaten duen. Baina, normalian, jendia nahiko jatorri biltzen dela asuntu hortan. Hori pentsau den nahi bintzat. Aizu, eta zein da mekaniko bat izateko sekretua? Sekretua, asko gustatzea. Asko. Ordu asko, desilusio asko, baina, bueno, satisfazioak, azkenean, bueno, balio dute ere, bai. Da desilusioak zertan, Inigo? Desilusioak, gauzak ondo ertetzen ez dianean, hau ez da zientzia oso esakto bat. O gauz bat egin eta ez danian ondo ertetzen, edo errepika berdianean, edo, bueno. Baina, gero ondo ertetzen dianean, balio dute zeo zertako. Bai. Aizu, zeuk mekaniko izateaz aparte, karreretako kotxeare badezu? Bai. Bai? Aizu, aditua izateak hor bentaja ematen dizu, kotxe aukeratzeko garaian? Aukeratzeko garaian, azkenean aukeratzeko garaian normalean gogoaren arabera izatea, gogoa honek agintzen du. Orduan, hor dago asuntoa. Gero, abantaila bat dakasuna da, norberak egitean, merketxu ertetzea. Azken mundu honetan diru asko behar da. Claro, mantenimentuan... Norberak eginezkeo, eskulan adibidez ez duzu ordainduko. Nahiz eta beste batek merkexo egin edo ordudanak ez kobratu, ordaindu beharko duzu. Nire kasuan adibidez, nik kotxe bat egiten detenean ordudanak askoran ezin dira kobrau. Zerratikan oso garesti ertengo litzakelako eta ulertzen dezulako ezin dituzula danak kobratu. Eta zu noiz izia pilotu, Inigo? Nik debutatu nun Azpeitiko rally baten 2001 garren urtean. Eta pilotu bezala abiadura gustatzen zaizu? Nik uste pilotu guztia abiadura gustatzen egula, ez dela ezinak hemen ibiliko. Zer sentitzen da hor kotxea alain bazkar juten zeanean? Adrenalina uste dut, nik uste dut gehiena antzematen dela, ez da? Subidoi hori edo... Aizu, Ñañarrira, ni joan nio bain, balde aukezu favoritoik? Aurrera xamarren ibiliko diazenak izango gehiala Castro aita semeak, nik uste oso fuerte ibiliko diazela, Inigo Olabe, Labaka, Mitsubishiakin, eta beste batek ere igual sorpresa bat emango du, orduan, horiek izango liake. Apuntauta, ni joa. Apuntau.